Oso gora beratzu izen da, danak ikusi ahal izen zue. Inglaterrara lehin, gero oin Lyonen hau eta azkenien temporadie lesionetan maitzie. Baina Holanda kirola azkenien ni eskertuten hau futbolak emosten dana gaitzik, ze urte oso gora beratzu izen da, baina azkenien niri asko lagunduzte ikasteko bebai. Eta gaina oso arron hau hartute zen erabaki guztizekin gustora geratu naz, da hori da uste dut importantiena. Atletik egin 5 denboraldi eman eta gero Damari Segurrolak bere kirol ibilbideari beste norabide bat emana izan zion. Etzen irteera erraza izan, formakuntza eskubideen klausularen afera zela eta 21 urte bete berritan, Everton taldera joan zen jokalari bizkaitarra. Ezen zen erabaki bat udan hartu nebana, eta momentu baten bezen naz arrepentidu, gaina uste dut Lyonera heltzeko pausu bat izan dela, bitxarteko pausu bat, orduen beti gongo naz eskertute, gaina heldu nintzen momentu oso txar bat nintzako, hemen 4 hilen trenetan bakarrik, ekipo barik, eta ara heldu eta pretemporada barik jolasten hastie, asko eskertzen dut, olako klub batek, gaina entrenadorak nigan eukitzen man konfiantzie. Ilegitzi izen die, baina ilegitziten debute Goodison Parken, Chelsea elimine Kopan, Wembleyin jolastu finala. Azkenin 1000 gauza izen die, eta bebai niri asko lagunduztena da ikustie beste liga bat, lan eitzeko beste modu batzuk, jente barrize, beti erungoten anigaz, eurekin eitzo berba, azkenin hori dela futbola importantiena. Nik argi eukin eman Lyoneko oferti heldu zanetik, nire objektibo esala Lyonera jutie eta ez bakarrik egotie baizik eta leku bat eitzi eta importante sentitzie. Askotan enaz konstiente bez, denpori bihot asimiletako hau dena, azkenien oso harien emonda dena. Je trace des chemins qui n'attendent que toi. Barke Los Príncipesen, ez da 35 minutu jolastu nena zen, markadora 0-0. Nik uste dut ametzetan enoala olako zezer pentseuko. Oindala 2 urte egon nintzen berton mundialeko parti bat ikusten, eta hain ni hor ikusti jolasten PSG-en kontra, Irene Paredesen kontra, Championseko partidu bat, uste dut oso berezi zela. Umetan amesten zituen partidak jokatzen ari da Damari Segurrola. Emakumezkoen futbolaren talde handienetako batean, Lyongo Olimpiken. Ni heldu nintzen egunetik, noten eban, urrengo egunien ja etxie, kotxi edan antolatute, hori ez da emoten edo nun. Bebai zelako harreri egin doztien, aste osoa zelan emon zan. Nik uste dut horre diela detaiek marketan da bena diferentzize Europako beste taldiekaz. Euren mentaliadien niri lehenengo egunetik erakutziztien zelan jolasten gun dana irabazin behar da, entrenamentu bardintzo dana irabazi bida. Egizan pentsetan baino harina heldu da. Oso gustora sentitutenaz entrenetan, azkenien zauzen inguratute olako jentigaz, dana errestuitzen da. Apurret bilurregaz bai jo nintzen, aber zelako harreri eukiko neban taldien, nire jokun baian zelan inkajeko neban, baina esanten moduen hain erreza da olako jugadore, kuerpo tekniko presidentigaz, azkenien dana errezitzen da. Irene Paredes Parisen eta Damari Segurrola Lyonen, 2 euskal jokalari ditugu gaur egun munduko 2 talde onentsuenetan. Oso berezizea, azkenien nik Irene gazo eukinoan hemen aukeri ebe jokatzeko, bere azken urtie lig irabazi gendu nien. Ni oso txiki zen nintzen, gaztie. Eta beti gogoratu izan dut Irenen entrenatzeko maila, kompetituteko maile. Eta Irene beti izan da nintzako nonor admiretako, nonor beti importanti izango dana. Eta bere kontra urteti Championseko partidu baten eta kanpoan berez euskeraz berbaitzi ni irraro egin jaten. Da partidua maitzu eta azkenien niri ilusioa itezte dolako gauzak, ze azkenien urte asko pase die eta ikusten da leku antzeko batera heldu garela, konpetitio handi zeragoela 2 kluben artien. Eta hori partidua maitzu zanien onena dezien natzuan, ze nik uste dut merezia bela jaso zerrira bastie.